goxari goxo bat prestatuko dugu. Gaurko proposamena bol bat eta tostada bat izango dira. Gure bowl errezeta oso erraza da. Lehenengo etxeko jogurta erabiliko dugu, nik egindako jogurta, gero fruitak botako ditugu, erabiliko dugun fruituak izango dira marrubiak, kibiak eta platanoak. Niretzako oso garrantzitsua zen neureren kartan gosari osasuntsu bat egotea. Eta horregaitik erabakin nuen kartaren barruen sartzea. Eta gainera oso arrakasta handia edukitzen ari dau nire bezeroen artean. Fruta bota ondoren, granola, etxeko granola botako diogu. Zereal ezberdinekin, fruitu lehorrekin eginda dago. Eta gluten barik. Jarraituko dugu kakahuete krema ekologikoarekin. Eta bukatzeko txokolate beltza botako diogu gainetik. Eta goxari hau borobiltzeko tostada bat egingo dugu. Tostada ezberdinak dekogu eta gaurko proposamena izango da bat tomate, aguakate eta gogo potxerekin. Gure bezero gehienak auzokoak dira eta beti saiatzen gara oso tratu gertua edukitzen haiekin. Ezagutzen ditugu ia gure bezero guztiak eta haien izenako baita ere. Bale, Joseba, gure badozu gure goxari gozoa dastatu, gure tostadita eta boula, neuren gastrotaberna itxoingo dizugu. Aio!